Haupa, arratsaldeon, otsaiak 7. du gaur, eta urte sasoi honetan, behin gabonak oso zarrak geratzen zaizkigun horrekin, oraintsu hasten gara guztiok pentsatzen, aste santua noiz ote den, egutegiari begira, eta hurrengo oporrak noiz hartuko ditugun zain edo, ez? Eta horren arabera askotan kalkulatzen ditugu ere inauteriak noiz izango diren, baina ez beti, badakizuelako Euskal Herrian beste batzuk baino lehentxeago ere aritzen garela, ez? Inauterietaz ari garela. Baldakizu ez pertsonai den hori, inauteri logia egingo dugu gaur, ea zen badakizuen, bai? Izena asmatzen, Markitos, ezta? Zaldu ondokoa. Beste hauek, baldakizue, ze pertsonai diren, hortxe umeen atzetik, joka, betire hankean, joka ibiltzen direnak, unanuekoak direla eta mamuxorroak direla, baltzen egiten, bueno, hirugarrena errezagoa jarriko dizuete, hau akaso bai, hau ezagunago ere egin delako, batean eta bestean agertzearekin, Nielotxin lantzeko inauterietako protagonista. Eta honen inguruan zer dantzatzen duten galdetuko banizue, bai ezta, zortzikoa. Ez soilikaren inguruan, Euskal Herriko beste hainbat plazatan ere arezkeroztik lantzeko zortzikoa dantzatu izan da, eta bada, gaurko gonbidatuetako baten gisa, aldarrikatzen duenik, euskalgintzak asko duela ikasteko dantzatik. Dantzak badituelako berezko balore batzuk, behar bada euskalgintzara ekarrita ere balekoak izango liratekenak. Ikusten duzue, gaur tradizioari begiratuko diogula, eta tradizioari ze ikasgai atera diezaioguken. Eta hortarako gurean badakizu zein deitzen diogun, ezta? Felix Muguruzak halako kontuetaz asko dakienez, gaur ere gurekin partekatuko du Euskal Herriko inauteriak zergatik diren hain bereziak. Aritz Ibañez etorriko zaigu, izan ere jakin aldizkarian berak artikulu bat idatzi duelako, hain zuzen ere horren gainean, dantzatik zer ikasi dezakegun euskalgintzara ekartzeko. Eta azkenik San Valentin eguna ere gertu dela eta Marina Landak gaur maitasuna nola jorratu izan den musikan, horren gaineko adibide batzuk ere ekarriko dizkigu. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta mozorroaz ari garela, mozorroez ari garela. Bada, mozorroak endu eta bere euskara fobia nabarmen utzi duenik, azken aldian badakizue artikulu batzuk ere izan direla, ezta? Etorkinei euskara ikasi arazte horrekin, talentua kanpoan geratzeko arriskua dugula eta dionik, hementxe duzu adibide bat, justu kontrakoa. Italiatik etorri, Lazkaora musika egiten dabil, eta gainera bere euskerazko lehen lana argitaratu berri du Flavio Banteriak. Berak abesti horixe atera du, ni nor naizen zu zein zaren. Eta bertan, haur baten eta buru handi baten arteko adiskidetasun historioa kontatzen du bideo bitxi honetan. Eta hain bitxia da, Ueziman, ospatu berri den UE Zinema jaialdian, euskerazko bideoklip hoberenaren saria eskuratu duela. No, itxusigo agian. Breaking the record for the most Grammy wins of all time. Be upstanding and show your respect. Respect us, no, they won't. Hortxe, makina bat sari irabazi duela, ezta, Beyoncék eta hori gaurko galdera, ea zenbat ote dituen. Baina bestelako galderarik erantzutekotan ere bagara gaur, eta hain zuzen ere, horixe, hortarako, gonbidatu ezina proposa dugu, zebakizue gure ohituren gainean eta aritu nahi dugunean, badela gizon bat, Felix Muguruza, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Baino gehiago dakiena kontu hauetaz, eta beti jartzen diguzu argi bat. Eta beti gainera, pentsarazten diguzu, zergatik egiten ote ditugun gauzak. Eta hori uste
uste dut beti osasungarria dela, beraz, eskerrik asko ez da festondoarekin ibili, gurean izateagatik, ze festondorako zuk aitzakia daukazu, karo. Besten eta jaien gainean aritzen zaren horrekin, bertan ere egon behar, ez, hoien gainean hitz egiteko. Urtean baldin badago garai polit bat halako ospakizunetarako oraingoa da. Gabonetan batetik eta orain egun hauetan, pasatu berri ditugunak. Horiek ikusteko betorrekoekin ikusten baldin badituzu, begiratzen badituzu, gozatu egiten duzu. Bai, ze aipatu dut nik ez da askotan horra aritzen garela, aste santua noiz izango, gero ikasi dugulako, Garizumaren 40 egunak kenduta, hortzu antxe izaten direla inauteriak, baina ez beti, ze gure eskualdean uitzin, haiek izaten dira urteko lehenengoetakoak, eta haiek askotan, Gabonen pare, eta irudietan ikusiko dugu, elurra ere gertu izaten dutela, ospatu behar izaten dutela asko, iaia urtea astearekin batera. Karo, beti kontatu izan digute, eta Elisa tartean, ezagutze ditugun inauteriak eta Elisa markatu ditu nolabait esateko, beti izate direla Garizuma penitentzia tartea, hasi baino aurreko 3 egunak, baina urrutira joan barik adibidez, jaten gara 1808an idatzia, beraz lehenagoko informazioa, 18. mendean, apaiz batek, Juan Bautista Agirrek, esaten du, inauteria direla urte berri egunetik austerre eguneraino, eta izen desberdinak hartzen ditu. Inauteri, iauteak, zanpantzar, aratusteak eta arlako zera. Hori apaiz batek esate zuen, urtarriaren lehenengotik, gero zera horretan arte, ez? Orduan guk zertarako mugatzen dugu gure astebetera, baimena baldin badaukagu ia inbeste hilabetez egiten. Neguko errituala dira, ez? Orduan gaude, neguaren erdian gaude, gainera, natura ernatzen denean. Egun hauetan leku guztietan ipatu izan dugu, ez? Eta horretarako errituala dira, ez zen ere. Gero Elisak berera ekarri zuen gainera etxekila zelan egokitu, eta karne lebare, haragia utzi eta horrelako zerak, ez? Orain, karnabalitzerako ere ikatzalek gehienek ere baztertu dute erdi aroan armatu zen karne lebare hori kendu haragia. Bada, karna jainkosaren zera, ez? Karna Demeter lehenago hori egun hauetan ospatu dugun, otsailaren 2an. Zure tartean behin baino gehiagotan aipatu izan duzun bezala, Elizak bere egiten dituela, ez? Bai ospakizunak, bai ohiturak, gero halako kutsu bat, barniz bat ematen dio, eta bere egiten dituela, ez? Aste santua bera, ez? Jangoikoaren resurrezioa, berpistea egiten dela. Eta nola dauka data tinko bat. Ez hori bada beti urtetik urtera aldatzen da. Hain ospakizun aldia, jaiotza egun finkatu batean da, eta eriotzaz ez dakizu zer. Eta aldatu egiten da, badakizu hori ilargiarekin ere badoala, ez? Data hori, bada, naturari lotutako zera bat. Eta egun hauetan ez dakit jendea fijatu den gure baserritarrek oso ondo dakite gainera, ez? Gauden egunotan, orain arteka natura egon da, ez? Animalia badaude, baina egun hauetan hasten da belarra hasten. Txoriak hasten dira bikoteak egiten, baina oso nabaria gainera, aste honetan ez zuzen ere. Eta, zuaitzetan ja, kimuak botatzen eta horrelakoak, hasi da ernatzen. Euskaldunok, zer esaten genuen horretaz, ateratzen zela, leizetik ateratzen zen hartza, ez? Eta edo marmotaren zera hori, Ipar Amerikan. Edo Elizak ere zela jantzi zuen, ama Virginiak atera zuela semea, lasako al templo, ez? Templora eraman zuela, berragoi egun pasata, gauza berberaz ari gara, iluntasunatik, hibernaziotik, ateratzen. Bai, hain zuzen ere joaldunak ikusi ditugu egunotan, ez? Haiek ere izaten dira lehenengokoetakoak, eta beti esaten da joarearen helburua hori dela, ez? Natura bera esnaraztea, ez? Eta Santageda koroak adibidez, egun hauetan kantatu ditugunak gauza bera da. Hori dira, herri aratustea dira, herri inauteria dira. Badaude herri batzuk adibidez, Karrantza ondoan, hori guztiz mendebaldean, egiten dutela koru hori abestu, kantu berberak edo antzekoak, erritual berberarekin, baina gero atzean joareak daramatzate, eta ardilarruak eta dena, bada, bion arte konfusio bat. Orduan Santagedako eskea ere inauterien barruan sartu. Bai. Neguko inauteriak, baina inolako zerari gabe gainera. Eta inok ez du zurmatzen, esaten oso polita, ez? Badar natzeko lurrare gauza bera da. Eta tarteko horiek ikuste dituzunean, esaten duzu, koño, hau zer da, iturenen egiten dena, baina gero koroetan eta egiten dena, da gauza bia batera. Hori ez da kasualitatea. Claro, ze helburua litzateke hori, ez? Naturari jakinaraztea, esnatu beharra daukazu, zeuda berria atengoka daukagu, ez? Eta gure alde jartzea, ez? Eta beti horregatik epaitu egiten da pertsonaia bat, herri batzu, eta alde txar guztiare epaituko dugu, eliminatuko dugu, berak ere jakin dezan, hartza bera, ez? Ikusten garela hortik hartza. Hartzaren pertsonaia txarra da, atera da lurraren barrutik infernua dagoen tokitik atera da, eta hori txarra da, ez? Eta hor ejekutatu egiten dut, eterikoki. Gaitzaren kontra egiten da. Bai, eta gaitza hori iruditu daiteke, esan dugu, hartza bezala, edo baita bestelako pertsonaietan.
ez da. Beitu, Markitos eta Markitos, galdu ondon, ez, orain ikusiko dugu. Horri gizajoari erortzen zaionare ez da txikia. Bai, ez da, zehortxe ibiltzen dute prozesioan, ez, eta, karo, ura, egurra ematen diote. Gero, lantzen ere ikusi dugu, mielotxin, plazaren erdian jarri, eta erre egiten dute. Baina gaizto hori, zein ordezkatzen du gaizto horrek? Markitos izan edo, mielotxin izan edo, horiek zer dira, gaitzak? Hori da gaitza erudikatua nola baita esateko, ez? Orduan, epaiketa bat egiten zaio, eta urteko gauza batzar guztiak esaten zaizkio eta beti errudun ateratzen da, ez? Hori da San Juanetan eta egiten duguna zuten gainean panpinatxo bat epintzen dugula, gauza bera, behar dugu hori. Eta gero ere gizakiok, gaude bizimodu formala Elizaren menpe eta horrela bizi izan ziren, ez? Eta bestelako portaera bat izateko behar duzu metamorfosi bat. Aldaketa eta horretarako ipintzen dira maskarak. Eta maskarak jantzita errenazimenduan eta horrela, bazagoen baimenduta, etxuten apaizek bat ere gogoko gainera, gaitzesten zuten eta etxuten jasaten. Baina maskara ipinita barkatu bat zenion, gainera, barkatu bat zenion, hori beste gauza bat zelako. Itzekiten zuen derberdin, aldatzen zuen agot. Baimena edo lizentzia ematen ditun nola baitere besteakoak. Hori etzen pertsona, hori da pertsonaia, eta pertsonaia bat zuen beste nortasun bat, horregatik maskara jantzita, egiten dituzu transgresio guztiak, eta barkatu bat dizute. Hori beste dozein unetan eta maskarari gabe, seguro dakazela izun bat edo gartzelara. Pentsatzen ari nintzen irautzaia ere badala inauteriena. Ze azken finean, epaitzen dituzte gaiztoak, baina epaitzen ditu herriak, ez? Eta egun horietan, herriak berak du agintea, horrez dago bestelako arduradunik. Herritarrak eurak dira. Are, gehiago, sartu egiten dira, autoridade ekleziastikoekin, zibilekin eta denarekin. Hori beste gare batean pentsa ezina da, ez? Oso irautzailea da. Pena da gaur egungo zera, aratuzte horiek eta nola egiten den, larun batera pasatu dela, aurreko larun batera, egun egokiagoa delako gaur egun, ez? Eta badira mozorroak, eta zenbat eta mozorro politago esan, orduan, eta baina hori ez da, galdu dugu sarma. Bai. Hori da oso gihartzu dugu gorputza, baina harimarik gabekoa. Harimarik gabeko gorputzak, gorputza txarrak izango dira beti. Lauza pilaztea eta egitea bestelako portaera bat, transgresio hori eta jakitea zer ari garen egiten. Bai, ze gaiztoak batzutan erre egiten dituzte, baina beste batzuetan berriz, haien kontura iseka eta parre egin, ez? Maskaradak adibidez, ez? Iparraldean badakigu, antzezten dituztela hainbat pertsonai eta haien gainean barre, ez, eta algara. Oso polita, zer den ona izatea da zer den txarra izatea. Hori ere Elizak markatzen du askotan, egutegikoa bezala. Borroka, hori deabrutzua eta ingeretsua dagoagunean hemen, ez? Bi zera horien arteko borroka, oso ikusten da, gainera. Eta gero iturenen eta horrelakotan ere beti joaldunak eta ikusten ditugu, ez? Baina horren ostean dagoen ere, gero egiten duten herriko jendeak egiten duten zera, ez? Gehiegikeriak edo altzasun, edo doles gutitzen direla eta horrela. Hori normalean ez da telebistetan eta ikuste, baina oso polita da barruetik bizitzeko. Bai, batzutan basati xamarrak direla ere pentsa dezake bakarren batek, ez? Baina ez zuzen ere hortxe dago mamia edo muina, ez? Karo, salaketa batzuk eta egon ziren gainera, baina eske hor dago provokazio horretan dago kontua. Karo, provokazio hori gabeko inauteriek ez dutela zentzurik, ez? Eta gero provokazioan horberak bizi du, ba... Urteko lehena egiten da Asturias, ez Pongan, Girria izeneko pertsonaia bat ere, eta horrek eraso egiten ditu emakume guztiak, eta egizer, gero jarraian Janera oso ezaguna dela, Kantabrian ere, eta oso bera, hor irudikatzen dute urteberriaren erditzea, jaiotza, adibidez. Emakume jantzitako gizon batek botatzen du urte berria, eta gureak ere horren antzeko zerak izango ziren, ez? Gero aldaera desberdinak hartu ditugu, tokian tokiko gauzekin, jantziekin eta denarekin, baina erro bereko gauza dira. Mozorroak gaur egun askotan, telebistan arrakasta duen telesaile bateko protagonistenak eta alakoak dira, baina garai batean, noski, mozorroak ez ziren erositakoak izango eta etxean zeuden trapuekin moldatu behar izango zuten, ez? Etzen hori helburua gainera, orain erizain, zuhiltzaile eta ronbatar eta horrelakoak, ez? Jeke arabea izatea eta baina hori etzen helburua gainera, bada zure portaera aldatu egin behar dela. Hori metamorfosi hori izatearena, ez? Hori Zerdainan adibidez ni bertan egon nintzela mamutoiak deitzen dira bertakoak, oso barreratua dute gaina. Zu behin hori jantzita, askatu eta zeuk ere ezagutzen ez duzu zure alde txarrori ere, askatasunez erabili behar duzu. Oso barreratua dute. Ematen du drogatuta daudela, baina horretarako droga da maskara bera. Zurezko maskara bat beltza gainera eta zaratan horrekin, joaren zaratan horrekin trantze moduko batean sartzen zara, eta orduetan eta zaudenean horrekin,
apur bat burua galdu egiten duzu, ez? Eta oso polita. Bai, hauek aipagarria da, gehienak orain arte aipatu ditugunak, herri txikitakoak eta landa eremukoak eta direla, ze gurera etorrita ezagunenak edo Tolosakoak dira. Bai. Eta Tolosakoek ez dute molde hau betetzen, ez? Ez dauzkagu elementu horiek, natura esnatzearena, hirikoak dira. Eta Tolosari beti aitortu behar zaio, gerra garaian eta, Frankoren garaian eta, haiek eutxi ziotela, eta horrek ere badu meritua. Bakarrak. Baina horrek ja bestelako izaera bat dauka. Hori bada hirian ez duzu pentsatzen gainera arrautzak erruten hasiko direla txoriak eta nahi zen. Ez duzu horretan pentsatzen. Hor bada bestelako portaera eta bada iziari begirako zerbait. Hor ere bestelako lizentziak gau ziren, rollo sexuan ari naiz izaten, iria beste zera bat izan dira beti, ez? Eta hori janzkera eleganteagoa zen. Tolosan adiez asko markatzen dute jazkeraz ari garela, ostegun ostiralean eta larumatean ez daukazu mozorrotzerik, eta orduan txilaba jartzen dute, eta mozorraia igandetik aurrera. Eta mozorroarekin ostegunetik baldin bazoaz, malo, denek dakitelako kanpotarra zarela. Eta oso polita dira, bertan egon, desberdina dira, ematen du hor burgesia, eske hori hiri bat izan da, Igurua, gare batean, horregatik. Eta hor burgesia moduko bat, ez dut esan nahi burgesa direnik, hor direna, baina bestelako zera bat, eta oso polita da ere, bai, oso hiriko zera. Eta gero polita da, asteko egun bakoitzari zeizen jartzen dioten. Zaldunita, astelenita, ez? Horrek ere badauka bere izkera propioa, ez? Eta hor, aipatu duzu, hirietako inauteriez ari garela, esaterako Donostian bertan ere, inauterien aurreko asteburuan, eta Tolosan ere, kaldereroak etortzen dira. Nolabait ere, inauteriak iragartzera, eta zergatik kaldereroak eta ez beste gremio bat. Hori, noizbait ipiniko zen, uste dut errenazimenduan eta jarri zela, hori uste esaten da, ez? Bitu, ni mendebalderago joan da dibidez, Gorbeia inguruko ibarretan eta aurreko igandean egiten da, Saratuztea egiten da. Eta bada, zu egun horreta jatezara horreko igandean. Basora jatezara ume nagusiak eta urritza makila batekin sartzen duzu eta txitsi burduntzan egin zerbait. Hori egiten duzu basoaren zerean. Bada, nolabait ere, basoari egiten diozu eskaintza moduko bat, bera ere natura zurekin ondo portatzeko. Hori, eta ondoko igandean hori neko galduta dago etxera martxo, eta kanpora martxo eta etxera martxo. Eta dira etxean egiten da, orduan ekartzen duzu, Aratuzte hori inauteria ekartzen duzu, etxera, alde domestikora, natura basatitik eta alde domestikora. Eta beti txarria esan behar da, txarria esan delako animalia totemikoa gauza bietarako. Kristautasuna debekatzen zuena, zu Biblia hartzen duzu eta oso gaitzetxita dago zera, baina gu genion zerarekin Europan ezin esan zuen ordezkatu. Hori, zelten munduan eta karna jainkosaren atributo bat bazen txarria ondoan, esatea, ez karna balitza ematen duena, ez karne lebare. Txarria da hortoten bat. Txarria hil egiten da, pertsona bezala, da akabatzen horrela, badauka trataera berezi bat. Bai, bakarren batek aiztakeriren bat edo egin dizunean ere, esaten dugu ez txirrikeri ederra egin dizula eta... Sakrifikatu, hori da sacrum facere, hacerlo sagrado, sakratu egin. Hori da, bada hil, baina beste modu batez, ez? Sakrifikatu egiten duzu, eskaintza moduko bat. Hori bakiz horrelako zerak egiten zirela, sakrifizioak egiten zirela garaiz harretan. Eta gero mozorrotzen garenean, noski hemen norberak bere gisara edo mozorrotzen da, baina gero badauka ere bertute bat eta danak berdindu egiten gaituela, ez? Zen mundakakoa datorkit burura, atortzuriak, alkandora zuriak, eta han bai, dendanak nagusia beltzez, baina gainerako guztiak zuriz. Horregatik esarretxe ziren oso autoridade eklesiastikoak batarela, ze hor bazen nuen baimen horretarako, behin mozorrotuta, bazen nuen horrelako pase bat, horrelako zerak egiteko, ez? Gehiagikeriak edo bidegabekeriak egiteko. Eta etzintuzten epaitzen. Oso ondoko zermoian izango zenuen txaparroi bat, baina etzegoen esari egiterik. Gero jakinda zertzetorren, ez? Gero garizunan bikili eta barau egin beharko zutela, eta hor, etzegoela ez haragia jaterik, ez haragikeririk egiterik, eta orduan, horrebestu egin behar zituztela, ez da? Horretan ere mundiala, bakizu 40 eguneko tartea dela, baina zenbatzi badituzu 46 edo 47 dira. Une batean konturatu zirelako, mesan batean ardua edate zutela. Gu bekatuan ari gara, gu infernura gara paisok, ez? Eta arduan egun horietan egin zuten parentesi moduko bat salbatu alizateko euren egoera. Horregatik dira, egun gehiago dira. Claro, eta batzuk ikusi dugu berreskuratu direla, ez? Hainbat herritan jendea ere majo ari delako lanean, horiek berreskuratzeko lanetan, ez? Batetik ikertzen, zuek aritzen zareten bezala, eta gero behin ikertutako hori berreskuratu eta berregiten ohitura hori. Beste batzuk honezkero galdu ere galduko ziren, ez? Eta ja zail izango da haiek berreskuratu. Hori guztut, herri txikietako horiek berreskuratu behar dira, eta alegin berezi bat egin behar dela. Handi horiek gainera nahiko desfiguratuta daude.
Zukartzen dituzu Zubieta eta editurengo inauteri horiek hartzen dituzu dela 50 urteko irudiak nodoetan eta oso desberdina ziren. Askoz herrikoiagoa ziren oso lagunarteko. Orain milaka lagun jaten gara bertara argazkiak egitera filmatzera eta zeu ere aktuatzen zaudea. Bertan baldin bazaude ez da zure herrikoia bada, besteentzako bestei begira egiten duzu zerbait. Horregatik eurek ere ez dute oso gogoko izaten turistak mingeroak eta joaten direnean. Galtzen duelako zarma, eri Tolosan ere paratzen da, kanpotarrei begira Donostian ere ez. Bada, zu ikuskizun bihurtzen zara ez, hori da, ez dakit, Kadizen eta paratzen da, Kadizen Brasilen eta zure barruko zera hori lagun ibiliko zirenean hortik hori galdu ginda. Bueno. Zezuk aipatu duzu Brasil, ez? Eta orduan burua atorkigu Rio de Janeiro. Karo, inauteri hauek ikusi, eta Rio de Janeirokoak ikusi, alde handi xamarra badago. Eliz, ez dakit, enbor beretik sortutako bi ezpala baldin badira, nun galdu gara, ze alakorik ez da, gurean? Nik alde kulturaletik bintzat, bueno, hau ikusita bai, alde kulturaletik eta nahiago ditu gureak eta formato txikiko zera bai. Beste baloro. Herri batzuetan orain dago badauderlako perla txiki batzuk inore joaten erdana, haiekin egoteko, galdetzeko herriko sarrek eta hartzen dutela, oso polita da hori. Eta hori gozatu behar dugu, ze hori galdu ingo da bere ala gainera. Tamalez, bai. Eta eutxi behar diogula. Bai. Ze gero etorriko dira jankiak, eta jarriko diote beste izen bat, guk lehendi bagenukan ohitura hori. Gau beltzarekin aipatu izan zen igun bezala, edo burura datorkit, ze egun hauetan ere ospatu dugu, eta naturaz ari zarela, el dia de la marmota famote hori. Hori da. Drama bat, eske gu euskaldunok bagenuen gaina Kandelaria, gure kandelaria, ez? Argia zetorrela, baina hartzaren zera dago, horien artek aipatzen du. Egun horretan hartza ateratzen dela, otsailaren bia bada naturaren berpiste hori, ez? Jo, eta hartu behar dugu musarraren zera hori, marmotarena eta gureaz aipatu. Gureaz ez daki inork eta ez du inork aipatzen irakarlerik ere dut aipatzen, baina bestea bai. Estatu Batuetan eta Kanadan egiten dena, bai, hori da eredua, eta hori inposatuko digute, seguru. Baina gure aintzindariek ere ongi eskiz egiten, Kandelaria inguruan egiten zuen eguraldia, ez? Gero temporekin bezala, ura ere gerta alako eguraldia egun horretan, alako segura berria izango. Gero bazegoen negua gero, ez? Soluza izango zela edo alderantziz. Baina... Eta gero San Blas, ondoko gunean ere bai, la cigüeña beraz, sino Espainia. Amerikarrek marketing hobea dutela, Feliz. Animali bat jartzen dute, eta bira horrekin mundu osoan ezagun egin, ez? Eta guk oraindik ere aleginak egin behar berreskuratzeko. Oso egoera hegemonikoan gaudelako tarla, ez? Baina barka ezina da, gaur egun dugun informazioarekin, informazioa iristeko ditugun errestasunekin internet, eta dena hori ikastoletan, eskoletan etarla, hori ez azaltzea hobeto. Eta zatea, bueno, hemendi datorkiguna, venga, guretzat, eta badago, ez? Inolako ornarketarik gabe. Hori landu egin behar da, hori kulturaz ezik gure identitatea delako gainera. Hau kontu serioa da. Ez da soilik folklore kontu bat hori izratzen da gure nortasuna da. Eta hori galtzen baldin badugu, galtzen gara gure nortasuna eta dena, ez? Identitarioa da. Ongi pasatzeko ere balekoak dira noski, eta horretarako aitzakiak ere behar ditugu, ez? Divertimendurako eta pixkat egunerokotik irteteko, baina ahaztu gabe horixe, ez? Gure erroetaz ari garela. Aztartu beharko zen eta landu eta planifikatu behar bezala, hori ezin daiteke horrela... Norberak egin dezala da nahi duena, ez? Eskarrela gauza horiek planifikatu egin behar dira. Jakina, bestela alferrik ari gara. Hori da, ondarein material gisara ere izendatzen dituzte, ez? Baituren eta Zubietakoaren kasu, horri beti ere babes bat emango dio, baina gero guztion ardura izango dela ere, horretan aritza. Zu begiratu gure, galtzaile, historia zerbait erakutsi badugu Euskalduno bagara galtzailea garela, gurean, Zuk ikusi orain zenbatek egiten duen herri kirola, ez? Dut esan nahi egin behar denik, baina modu espontaneoan. Bertsolaritza, orain profesionaldi izatu egin delako, baina nor da biltabarna batean bertso botatzen, etxara usartzen ja. Euskal dantzetan gu dantzariak ginela, ez? Pirinotako dantzariak, nork egiten du dantza? Buruan eramateko adibidez, nor usartzen da, txapel bat eramaten jantzita, baina gorra bai, gaztelako gorra bada, bueno, eski hori modernoa da. Bai, hori da modernoa da, eta gure da modernoa, ez? Eta hori gauza guztiekin hizkuntza bera ere, Hizkuntza bera, euskara ikastera jango zara orain, ingelesa hobetorak, gurea beti da galtzailea, eta badugu konplejo hori, eta gure gauzetan, eta hori barkazina da, nik horren kontra egin dut hor
Benetan, iraultza. Eskertzen dizugu, alako iraultzaileak ere behar ditugulako, lehen aipatu dugun bezala inauteriek ere iraultzatik baldin badute, iraultzaileak ere beharko ditugula, horri eusteko. Hemen zertzela batzuk eman ditugu, kanpoan ere geratuko zitzaizkigun, beste hainbat, baina zorionez, egutegian oraindik baditugula. Itzordu batzuk, ez? Ez dakit zer horregia buruan ote dauzkazun norako bidea hartu behar duzun, zuri kopiatzeko edo, baina bestzat, Gainazko urtea polito bada horrela, ez? Bestela monotonia sartze zara, eta dituzu bereizten egunak eta asteak eta dena. Baina horrelako hito batzuk ipinita tartean, ez? Mugarri batzuk ipinita, eta hori guztiak ospatzen baldin badituzu oso polita da urtean. Ni adibidez, ni gozatu egiten ditut. Eta guri loditu egiten zara, hori bai. Hori bai, baina gero garizuma nola datorren, orduan jetxiko zaigu, esperantza hortan, gero behin garizuma pasata jisten ez bazaigu flotadorea, orduan ere nahiko alan. Begira, guri inauteriek behintzat, aitzak eman digute beste behin zurekin egoteko feliz, eta zure jakinduriaren zati bat gurekin partekatzeko, eta hori beti da plazara, beraz, eskerrik asko, eta ongi pasa inauteritan. Bai, ondo pasatuko dugu, bai. Gu ere saiatuko gara, eskerrik asko feliz. Agur. Begira, ematen du, apropos aukeratu dugula, ez aztu inoiz nondik gatozen. Eta galdera da, zuetako zenbatek gure agendetako proposamenak entzun da, hankak mugitzen dituen dantzan hasteko irrikitan. Seguraski, zuek gogoa gehiago jarriko diozue, talentua baino, baina seguraski gure hurrengo gonbidatuak mugituko zituen eta ederki aski mugitu gainera. Aritzi bainez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gara, ongi? Ongi eta zuek. Negatu antzera ibiliko zara, ze Felixek aipatu digun bezala, inauteri garaia, festak batean eta bestean, eta zuk festarik ez dakizu egiten dantzatu gabe, beraz, honezkero, hankak behintzat, nekatu xamarra behar dituzu. Bueno, egia esan azken egun hauek eta ondokoak ere pixka kargatuak helduko zaizkigu. Justu aurrekoan ostiralez Sanbla segune izan zen, eta Iruñan ospatu egiten dugu, izaten da holako merkatu txiki bat, eta gero soka dantzatu egiten dugu San Nikolas plazan, eta orain, inauteria prestatzeko lan betean, beraz, ez garela aspertuko hurrengo egunetan. Hori da, eta gainera, Aritz, gehiago egin beharra daukagu, ze zuri irakurria da, jakin aldizkarian atera duzulako artikulu hori, ez da, jalgiadi dantzara, jalgiadi plazara, zuri irakurria da, euskalgintzak oroar, herrigintzak, eta azkenean gintza atzizkia izango duen orok, dantzatik baduela zer ikasi, ze mugimendu horiei ongi etorriko zaizkien hainbat praktika dantzak berak berezkoak dituela, ezta? Bai, hor, duela hilabete batzuk jakin aldizkarirako eskatu ziaten artikulu bat, eta, nahi zutela dantzak ere eta dantzak euskalgintzan, kulturgintzan, herrigintzan zer ekarpen egin dezakeen, eta pixka bat, gai horiei buruz ia zer okurritzen ote zitzaidan, eta pixka bat horien jira bueltan ibili naiz, artikuluan hainbat ideie saiatu naiz hor erakusten, eta nagusienak izan daitezke bi, alde batetik euskal dantza, euskera gure ahozko hizkuntza den bezala, euskal dantza dela gure gorputzaren lenguaia, ez, gure euskaldunok dugun gorputzarekin egiten dugun gure adierazpidea, eta gero zuk zenuen bezala, euskal dantzak ere, eta, batez ere beste disiplina artistikoekin igurtzian ulertzen dugunean, horrek baduela
ez dakit, potere bat, ez? Edo kapazitate bat, ahalmen bat, saretzeko gozamenaren, edo sorkuntzak daukan gozamenarekin bustitzeko, eta horrek gogoa ematen du hain zuzen ere, gehiago dantzatzeko, gehiago euskaraz aritzeko, eta bar, ez? Azkenan komunitatea sortzeko modu bat dela. Bai, hasizu hasten zara aldarrikatzen aritz, euskal dantzari kostatzen zaiola kulturaren kajoi handi hortan bere tokia topatzea, ez? Eta oraindik ere, naiz eta lan talde bat, eta bestelako lagun talde eder bat ari zareten lan horretan, ez? Eta hortaz erariko gara, zuen egina loietaz, baina oraindik ere kostatzen dela, ez? Euskal dantza beste kulturaren kutxa orokor horren barruan ikustea, ez? Azkenean ikuste dut horrek zerikusi handia duela, hain zuzen ere, dantzan ari garenean ez dugulako zuzenean gure hizkuntza baliatzen, ez? Beste kultura adierazpen batzuetan gerta daiteken bezala, ez? Kantugintzan edo bertsolaritzan, literaturan eta Beraz, pentsatzen dut batez ere horregatik izanen dela, baina gero dantzaren esparruaren barruan ere askotan, eta, denboran luze doan kontua da, ez? Baina askotan ere, euskararekin gertatu izan zaigun bezala, iruditzen zait, gure hizkuntz koreografiko hori ere ez dugula aski baloratzen, ez? Esan izan digute euskarak ez zuela balio hainbat gauza buruz hitz egiteko, ez esate baterako fisika kuantikoari buruz hitz egiteko agian ez duela balio euskaraz, eta gero ikasi genuen fisika kuantikoari buruz hitz egiteko bi gauza jakin behar direla, fisika kuantikoa eta euskara. Eta euskal dantzarekin gauza bera gertatzen zaigu. Euskal dantzak balio du mundua modu ederrean kontatzeko, beste edozein hizkuntz koreografiko bezala. Arazo egotekotan agian da gure buruetan, ez? Guk ez ditugula behar ditugun erramientak, kontatu nahi dugun hori adierazteko, ez? Hizkuntza ahozkoarekin gertatzen zaigun bezala, baina gure dantzak baditu erramienta horiek eta kontua da baliatzen, lehenengo ezagutu behar ditugula eta gero baliatzen ikasi, ez? Bai, eta horretan... Askotan jotzen dugula beste gramatika batzuetara, baletera edo dantza garaikidera, baina ez dugula zertan, ze gure hizkuntz koreografiko hori, Lizardik euskararen dako esaten zuen bezala, nora nahikoa dela, ez? Eta balio duela bere baita. Eta horretarako hain zuzen ere garrantzitsua da, nondik atozen jakitea, eta bertan ere artikulu horretan balorean jarri nahi duzu hain zuzen ere argia taldearen lana, ez? Urbeltzek eta Marian Arregik egindakoa, iruditan ikusi zaitugu, zuzer horri ere dugunan aritzen zara Iruñeko dantza taldean baita argian ere, eta, gerra osteko garai hortatik ona argiak egin duen lana ere itzela izan dela, ez? Bai, azteko, Urbeltzi 1977 urtean Ricardo Arregik elkarrizketa bat egin zion eta bertan zioen Juan Antoniok nahi zutela ezagutu nola dantzatu izan garen erabakitzeko etorkizunean nola dantzatu nahiko dugun, ez? Eta, argiak egin duen lana izan da ikaragarria. Azteko 60-70 hamarkadetan, frankismoak utzitako desertu kultural horretan berriz, lore txikien bila abiatu, topatu, ez zeuden lore horiek sortu, hasieran modu xumean, eta gero urtetako eta hamarkadetako jakintza pilatze horrekin bestelako urratsak eman, ez? Sorkuntzarako urratsak, hortik heldu dira, 70 hamarkadan erakutsi zizkiguten, eta garai hartan horren beste ezagunak ez ziren beste dantza repertorio batzuk, esate baterako Xuberako dantzetakoa edo Nafarroako dantzak, gaur egun agian horren beste ezagutzen ditugunak, baina garaia hartan horietako asko ez ezagunak zirenak, eta hortik 80. hamarkadetik aurrera eta gaur egun arte egin izan dituzten ikuskizun pilo hori, ez? Eta ez bakarrik estenarako lan bat, baizik eta gero plazarako ere nola hemenka herri ezberdinetan txertatu dituzten sokadantza herrituak edo espatadantza herrituak ere bai, haiek sortuak edo bestela tokian tokiko ekimenak lagunduz ere plantan eman dituztenak, eta gero bestetik gainera kafe antzokian egin izan dituzten dantza ganbaretan ere erakutsi, ez bakarrik Felixek lehen bezala
dantza taldetako dantzari, baizik eta kalean dabiltzan edo norendako ere, dantza gozagarri izan daitekela, eta beraz, ezakit, argiaren zuaitz horrek edo arbol horrek, adar asko eta anitzak izan dituela, eta gaur egun euskal dantza nola ezagutzen dugun, asko zor diola argiaren eta Juan Antonio Urbeltzen eta Marian Arregiren. Gozagarria bada aritz, zuk esan bezala gozagarria bada, eta badakit gainera dantzariek jauzika aritzeko arin behar duzuela, zama hundirik ez duzuela behar bizkar gainean, baina zuen motxilan bada beste ardura bat, eta zuri irakukurritakoa da, ezta? Ardura sozialetik aritu behar dela dantzan, azken finean, herrigintzarako tresna ere badelako, ez? Hortik ateratako hainbat lezio gero aplikagarriak direlako bertara, ez? Hori da, iruditzen zait, hori argian konturatu gara pixka bat, eta entzun izan dugu, ez? Dantza ekintza politiko bat dela, ez? Ekintza politiko bat, bain zuzen ere zentzu horretan, ez? Zentzu etimologikoan, ez? Politika hiri edo herrigintzaren zentzu horretan, ez? Eta azkenean, egiten dugun lan hori izan dadin, Arturo Kampionek esaten zuena, ez? Euskal Herriaren alde edo gure alde, ez? Azken finean hori da, ez? Gu gara euskara jendea, eta beraz, gure iraupenaren alde eta gure iraupen hori ahalik eta gozagarrien izan dadin horren alde, ez? Askotik gaur egun ere, iruditzen zait, gauden gizarte honetan merkatuak agintzen duela, eta nahi baino gehiagotan, eta baita gu ere, harrapatzen gaituela, berezi irimola horretan, eta iruditzen zait, askotan, kosta egiten zaigula ezberdintzen, zer den merkatuak inposatutakoa eta zer den benetan guk egin nahiko genukeen hori, eta uste dut baten edo bestearen, hori merkatuaren eta ardura sozialaren edo gauzak gure alde egitearen manerak ezberdinak direla, eta uste dut, txip hori piztuta edukitua ongi dela. Bakarren batek pentsatuko du aritz, erromantiko hutsak zaretela, ze tradizioa ongi dagoela, baina berritu beharra dagoela, ez? Eta zentzu hortan hainbat esperimentu berezi xelebrere ikusi izan ditugu, ez? Azken aldian eta hemen irudiak ere erakutsi genituen boxen mitin batean zeinek pentsatuko eta ustez behintzat euskal dantzak zirenak ala saldu zizkiguten, ez? Eta gero behar bezala aztertuta ikusi genuen alakorik ere etzela. Ez dakit, hauek bidea erreztu egiten duten, zaildu egiten duten, horreka hori pixkan nola bilatu, ez? Tradizioa berritu baina gure erroei uko egin gabe? Askotan saltzen zaigu hori, ez dakit, bide bereixiak balira bezala, ez? Eta niretako tradizioa eta sorkuntza dira txanpon beraren bi aldeak, ez? Ez dago tradiziori gabeko sorkuntza, edo zeinek sortzen du bere motxilan sartua duen horrekin, ez? Eta gero, ez dago zerarik tradiziorik ere sorkuntza gabe, ez? Nik uste tradizioari berari sorkuntza doala tradizioarekin bat, ez? Ze geldi dagoen hori, azkenean fosilizatu egiten da, gero balorea edo funtzioa galtzen duenean, arriskua dauka desagertzeko, ez? Orduan nik ulertzen ditut, bi kontzeptu horiek guztiz elkarrekin doazela, eta kontua da, gure armairu hori edo gure motxila hori bezain betea izatea, ohituraz heldu zaizkigun gure manerekin, ez? Edo gure gauzekin esanen nuke, baita ere kanpotik heltzen direnekin, ze esanen nuke tradizioaz dela gauza zurrun bat, eta ahalbidetzen digula ere, hain zuzen ere, ahozko hizkuntzetan bezala, maileguak hartzea kontua da, jakin behar dugula, da osmatu behar dugula, mailegu horiek nola egin, ez? Maialen Lujanbiok aipatzen du, euskarak hartu behar dituela maileguak euskararen belarrietatik, nire iruditzen zait, gure dantzetan ere berdintxu. Guk egin izan ditugun sorkuntza batzuetan, agian jendea ez da hartuko ikusten dituenean, baina badira Tibeteko inspirazioak, baita Hego Amerikakoak ere, eta askotan agian leporatuko digute, zuek beti zuen zokoan, eta ez da inolaz ere hori, guk begirada daukagu ere mundu zabalera, hor dauzkagu gure inspirazio iturriak, baina gure gramatikatik abiatuta. Nik uste dut hori dela garrantzitsua, hor ere aipatzen zenuen boxeko hori, hor beste gramatika batzuk
zera erabiltzen zituzten, baina bueno, gure hitz edo dantza, ez dakit, mugimendu exotiko edo batzuekin, pixka bat, euskal kutsu pixka bat emateko, iruditzen zei dantzan ere askotan hori gertatzen zaigula, eta niretako garrantzitsua da gure gramatikan oinarritzea, gure dantzaren belarritik edo oinetatik edo ezakin nola esan, hartzea mailegu horiek, eta horrekin guztiarekin berritzen joatea eta asmatzea nola nahiko dugun euskaldunok dantzatu, euskal dantza hemendik eta urrengo hamarkadetan. Maileguak hartu daitezke beste kultura batzuetatik, baina baita kultur beraren barruan, eta kasuntan euskal kulturara etorrita disiplina desberdinen artean, eta hor balorean jarri nahi duzue zentzu horretan libertimenduen egindako aportazio edo ekarpena, non uztartu daitezken dantza, antzerkia, bertsolaritza eta alakoak, eta pixka bat Antion Lukuk egindako lanaren bidetik, Iruñean bertan ere, zuek ideia horretatik abiatuta, ja urte batzuk badira, Iruinkokoa, martxan jarri zenutela, pixkat helburu horrekin berarekin, eta hain zuzen ere hori azpimarratzen duzu. Ekimen horrek berak, Iruñeko euskal komunitateari ekarri dion onura guztia, ez dela makala. Bai, ekarpen bere sumean, baina ekarpen bat, beste bat, esan nahi dut. Iruinkokoa da, plagio txiki bat, esan dezagun, batez ere Nafarroa berean, eta duela 18 bat urte, Antxon Lukuren eskutik berreskuratu ziren libertimendu horren, Iruñerako egokitzapena, esan dezagun, eta hor, dantza egoteaz aparte, badira antzerkilariak, badira musikariak, badira bertsolariak, urtero, antzeko zerbait da, egituran, baina urtero ezberdin, izan ere, hor antzerki jokoan, aipatzen dira urtean zehar, Iruñan gertatu izan diren, pasadizo horiek edo gertaerak, eta pixka bat satiraren bitartez plaza erdian trapuak garbitzen saiatzen gara, eta beraz hor bada hilabete batzutako prozesu bat, prozesu aberasgarri bat, zeinetan dantzan ari den jendea, antzerkian ari den jendearekin igurtzian eta baita ere plaza gainean talkan zergatik ez aritzen diren, hor badira negoziazio batzuk, baina ezagutza batzuk, eta alde artistikoaz gain iruditzen zei baduela komunitatearen trinkontzerako balore garrantzitsu bat. Guri gertatu izan zaigu esate baterako Iruñeko gazteak Iruinkokora bildu eta bertan ezagutza euskeraz egitea, eta beraz, hortik aurrerako ezagutza haien hartan euskeraz izanen dela gutxi gora bera bermatzea. Agian beste toki batzuetan hori normalago gertatzen da, edo modu naturalagoan gertatzen da, baina iruditzen zait, Iruñan Iruinkokoak alde horretatik egiten duela bere ekarpena, esate baterako aurrekoan asteburuan, azken errepiketan ari gara, eta traste batzuk ahaztu genituen gure egoitzan, eta harako bidean gindoa zenean, musikarietako bizteto zen, orain arte, Iruinkokoarengatik ez balitz, ezagutuko ez zirenak, segurazki, eta euskeraz ari ziren, haien arte. Euskeraz, eta niretako hori esan, lorpen txiki horiek, uste dut, Iruinkokoari esker, edo Iruinkokoak ekartzen dituela olakoak, eta uste dut hor ere, lehen genuen bezala, euskal gintzan eta herri gintzan eta euskerazko kultur gintzan ere ekarpena egiten dutela olakoek, naiz eta askotan nola folklore kutsu hartzen diegun, ez ditugun behar beste baloratzen. Hori da, eta lehen Felixek aipatu duen bezala, berak banatu ditu, herri giroko eta hiri giroko inauteriak, eta zuek nolabait ere herri giroko molde hori hiriburura ekarri eta hiriburua bera zentzu hortan nolabait ere herritartu. Hitzordua Aritz Otsaiaren 19an izango da, egun osoko egitaraua prestatuta Iruñeko inauteri euskaldun horietarako. Hori da, goizan goizik hasten gara, 9:30, oraindik ere Iruñeko kaleak montatu gabe daudenean, kaleak huts samarrik egoten dira, baina hori guretako polita izaten da, pixka bat hiria iratzartzea, eta gero poliki-poliki jendea elkartzen joaten da, hor, egiten dugu
hitzordua Iruñeko elkarte eta peña eta norbanakoen toki ezberdinetan, hor janedan ateratzen digute eta guk bertsoa eta dantzarekin erantzuten, eta gero, mustra handia izaten da eguerdita erditan, hor diodan bezala urtean zehar Iruñan gertatutakoari errepaso emanen diogu hori umorearen bitartez, satiraren bitartez, dantza izanen da, bertsoare bai, eta gero bazkari goxo eta ireki batekin, hor edonor dauka izena emateko aukera, horrekin bukatzen dugu eguneko horrekin borobiltzen dugu eguna, eta batzuk ere gauean luzatu egiten dute. Seguro, luzatuko dute. Eta hori polita izaten da, zer diodan bezala, hilabetetako prozesua da, eta prozesu horretako parte bakoitza euskeraz gertatzen da, baita eguneko egitarau hori ere, eta baita ondoko beste. Deialdi egina geratzen da, Aritz, eta badakizu ezta, zuk zer horrek esan dakoa delako artikulu horretan, ez zuri lapurtutakoa delako, etxeparek zioen bezala hartu dezagun osorik, ez bakarrik lehenengo zati hartu dezagun osorik, euskara da kanpora eta goazen oro dantzara, ez? Hori da. Eskerrik asko Aritz eta eutxi horri. Bai, mil esker. Bai, berdin. We are witnessing history tonight, breaking the record for the most Grammy wins of all time. Be upstanding and show your respect. Respect us, no, they won't. Night. Top Bost Gaztea zerrenda. Zea Maisek Top Bostetik mugitzeko intentziorik ez duela argi eta garbi utzi digu beste behin. Bosgarrenean Corazón de Tango. Lau postuko igoera polita izan ostean, gailurrak jotzeko bidea hartu dute. Laugarrenean Shakira eta Bizarrap, 53. sesioa. Miley Cyrusen berrienak lekua hartu du podiumean. Hirugarrenean Flowers. Aurreko asteko urrea ondo dastatu ostean, oraingoan indarra galdu du. Bigarrenean Ixa Zakara, ez gara betirako. Nabari da zuei ere, buruan hiltzatuta geratu zaizuela. Aste honetako gailurrean, ETS. lehenengo postuan Guretzat. Top Gaztea. Larun batero 11etan, Oian Bega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Hortxe geratzen da, Top Gaztearen zerrenda ikusi dugu tartean Shakira. Orain 15 egun horretaz aritu ginen, Marina Landa, Arratsaldeon. Eta orduan, aritu ginen maitasun historiak bukatzen direnekoa. Baina San Valentin eguna gertu den horrekin, ez da zure bihotzare bigundu egin ote duen edo, eta gaur justu kontrakoa, zitze egingo dugu? Bai, pixkat romantikoago. Baina nire jarri gabe, hori da. Zer muga hori batzutan badakizu oso lausoa izaten dela. Erromantiko izaten hasita. Ez, baina gaur kaina... Kaina banbaraldu. Beira, ondo. Ze maitasun kantuak ezagutzen ditugu asko. Bai, maitasuna da, edo maitasun kantak dira, oroar musika popularraren historian nagusitu direnak, ez? Zenbat maitasun kanta ezagutzen ditugu, baina aztertzen jartzen zara. Eta maitasuna, ez da beti maitasun, ez? Zenbat idealizazio dagoen harreman hoien atzean, ez? Edertasuna bakarrik erakusten dute. Hortxe sartu zaigu golpean, Mikel Marquez uste dut zala zure begiek. Hori bate kantatzen izunean zure begiek mintzen daute. Horrek maitasunetik badu? Bakarren batentzat, bai, ez? Bakarren batentzat, bai, minik gabeko maitasunik ere ez dagoelako, segurazki. Baina hau da falazia bat historian zehar normalizatu eta sinetxi duguna, ez? Beraz, badago maitasun sano bat ere minik eraingo ez duenik, zorionez. Mina ematen baldin badu ez da maitasuna.
Ongi. Hau da barneratu behar duguna, ez? Eta kantek oroar, hori min hori adierazi dute, baina baita harremanaren idealizazioa bakarrik edertasuna erakutsi digute, oso polita dela dena, eta ala ikusi dugu bideoetan, letretan, eta nolabaiteko itxurakeria da hori, ez? Eta gainera, hori ez ezik, toksikotasuna nagusitzen da askotan. Toksikotasuna eta menpekotasuna. Nik gainera bi menpekotasun bereizten ditut. Bata da beharretik abiatzen dena, hau da, nik zure beharra daukat norbait izateko bizitzan, bizirik jarraitzeko, zuk alde egiten baldin baduzu, harreman amaitzen baldin bada, ez dut bizitzeko laranja erdizka geratuko da, ez? Askotan esan diguten hori, ez? Eta guzti garela laranja osoa, ez? Hori da. Eta beste menpekotasun hori da, nolabait materialismoari dagokiona. Hau da, ni norbait naiz, beste hori daukadalako, ni naiz menderatzailea, zu zara menpekoa, menderatua, jabe naiz, ez? Eta hau da... Segun zeinekin gainera, oendik baliotsuago, begira zein lortu duan, zeinekin nagoen. Hori da. Konkistak, zenbakiak, gizarte kapitalistaren, arrastoak ere hor ditugu kantetan eta gure bizitzetan. Horretan amaitasuna itxusitu digu, batean esan duzu romantika jarri behar zarela, baina ez dakit. Bai, horregatik esan dut ez gehiagi. Azpian bazegun beste azpitestu bat, ez, abestietan bezala, bat da testua bera, eta beste azpitestu da. Hori da, begiekin eta keinuekin transmititzen genuena. Bai, eta, San Valentinen ere gertatzen da, ez? Zita ez duena, eta agian gurean ez da horren beste gertatzen, baina zenbat filmetan ikusi dugunez, zitarik gabe, triste, ez zarela inor, barre egiten dizutela, zita behar duzula, naiz eta azkarra izan, zita itxua izan, berdin dio. Eta hori, musikan ere transmititu izan da. Nolabait, salgarriagoa dirudi, ez? Maitasun mota honek eta guztiz normalizatu dugu. Jabetunez gainera zuk maitasunari bestela deitu diozula eta gaina gustatu zen. Bai. Ze maitasunak ematen du, baina zuk deitzen diozu, harreman erromantiko afektiboak. Bai, luzeagoa da, ez? Bai, luzeagoa da. Maitasun kantak, amodio kantak niretzat ez dira, dira, harreman erromantiko afektibo ez, hitz egiten duten kantak. Eta horako adibide batzuk ere ekarri dituzu. Bai, hor entzuten ari gara, ez? Eta beste batzuk ere, ekarri ditugu, Julieta Venegasen Limonizal, adibidez. Limonizal. Oso kanta famatua izan zena. Tekilari bezala, ez? Limoia eta gatza botatzen dizkio. Bai, eta berak esaten du, letretan esaten du, ez? Aitortu behar dizut, batzuetan ez zaitu dela gustuko. Eta ez da zer gertatzen. Arraroena kontrakoa litzateke, beti gustatzea. Ez, hori idealizazioa da, ez, azkenean. Eta maitasun harremanek edo harreman erromantiko afektiboek bi alde dituzte, dena ez dela ederra, mina eman gabe ere, bizitzan gauzak gertatzen dira, ez, eta gauza horiei ere aurre egin behar zaie, eta, gazten. Oso itxu behar du batek, aurrendokoa beti gustatzen. Bai, ala da, baina hori saldu digute, ez, eta nik uste dut, toksikotasun hori eta idealizazio, erromantizazio hori, harremanen erromantizazio hori, gaur egun ezin dugula normaltzat jo eta buelta bat eman behar diogula. Horregatik nik kontzeptu hori erabiltzen dut, ez? Uste dudalako pixkat oksidatua geratu zaigula. Eta hori gertatzen den esan bertzaio, gelditu hor, Horbat Salvadorrek eta Idoiak esaten duten bezala. Bai, min egiten badizu, ez egon hor. Hon egiten badizu, gelditu hor, bai. Ze bestela, kanta guzti horiek, erresumina, jeloskortasuna eta xantaia emozionala ere dute nagusi. Eta, nik uste dut azkenean artistek, kantek badutela iritzi publikoan indarra, iritzi publikoaren parte dira. Eta orduan, mezu politikoak ere maitasunetik, eta maitasuna nolabait politiko bihurtzeko ere indarra dutela. Horregatik, gaur egun, hainbeste hitz egiten da maitasun ezberdinez eta balio feministez eta guzti hau, badugula garaia, ez, horri ere buelta bat emateko. Ondo maite, ez soilik
asko maitatzea, baizik da ondo maitatzea. Ondo maitatzea, hori gakoa. Beste pertsonak onartzea, ez? Eta maitasun aske eta osasuntxoa bilatzea. Maitasun kontuetan badakizu, Marina, la otra izatea itxusia izaten da. Normalean, izen ere itxusia izaten du, la otra, ez? Horko hori. Baina musikan la otra gustatzen zaigu. Bai. Eta areke badu kantu bat ekarri nahi izan duzun. Bai, kanta honek... Bueno, kanta hon nahiko entzun izan genuen duela urte batzuk, Contigo deitzen da, eta, kanta, niretzat letrak dira zoragarriak, esaten duelako, ez nahi zilko, zu ez baldin bazaude, zu gabe ibili naiteke, ez zara nire laranja erdia, eta nik neuk nire ardura ardezaket. Baina, nik erabaki dut zurekin egon nahi dudala, bidea politagoa delako zure alboan, bizitza politagoa delako zure alboan, eta hau ere, nik behintzat maitasun sanotzat jotzen dut, azkenean erabaki aske bat delako, ez? Ez dut zure beharra, nire bizitzak aurrera jarraituko du, zu ez bazaude ere. Baina zurekin baldin banago da, zerbait gehiago ematen didazulako, nire beharrak asetuta ditut, baina hortaz gain, zuk ematen didazu beste zerbait, beste plus bat, eta horre. Hori da, zuzara laranja bat, ni naiz beste bat, eta bion artean, zuku gehiago. Hori da. Bakarra beharrean, ez? Hori da. Zuku gehiago aterako. Hori da, bai, eta niretzat gainera, hau, garrantzitsua da, esan dut, maitasuna politiko bihurtzen delako, eta askotan, esperientzia pertsonaletatik abiatzen dira kanta hauek dimentsio politikoa hartzeko, ez? Shakiraren kantan, aipatu genuen, nolabait, jeloskortasuna edo adarrak edo infidelitatea, jende askok bizi izan duen zerbait dela, hortaz nolabait ere, hor mina politizatzen ari da, eta arazo sozial bihurtzen, hainbatean partekatua delako. Bai, eta horretarako adibideak ere badituzu, ez? Beste erabateko mezuak nola egin daitezken, horiek ere politikoak izan daitezkenak, ez dakit, George Michaelek ez adibidez, bururatzen zaigu, berak ere bere egoera, eta bere barruan gertatzen zen horren berri ere musikaren bidez ere emantzuelako. Bai, irakurri dudanez, ez zen bere helburua kanta honekin armairutik ateratzea. Baina bere ala jendeak lotu zuen, ez, eta... Eta urte batzuk beranduago, publikoki aitortu zuen gehia dela, eta LGTBIQ+, danak segidan esatea koste. Komunitatearentzat kanta garrantzitsua da, bai hau, eta baita beste hainbat ere. Gero ere zerki bihurtzen direlako, ez? Hori da. Bakitzen esatera zuazen. Mekanoren mujer kontra mujer. Niretzat kanta hau da, benetan, Mekano gustoko izan edo ez, benetan emakumeentzat, emakume lesbianentzat, indarra duen kanta bat da, urte dezente ditu, kanta honek, eta garai horretan... Gehientxonok dakigu letra ere, eta atzean ze mezu dagoen oso garbia da gaina, ez? Bai, eta bideoklipa are gehiago oraindik, ez? Eta nik uste kanta hau ez dela esperientzia pertsonal batetik abiatzen, baina nolabait, ereserki bihurtzeaz gain, iritzi publikoan sartzen diren heinean, agenda politikoan ere, berdintasun mezuak eta harreman homosexualak normalizatzeko bidea irekitzen dute. Musikak indar hori du, nik behin eta berriz azpimarratzen dut botere hau, balio hau, eta esperientzia pertsonalak izan ala ez, azkenean maitatzeko beste modu batzuk, eta nolabait disidentzian egon diren pertsona horiek edo kolektibo horiek duintasunez bizitzeko eta maitatzeko balio dute. Maitasunak azkenean libre behar duela, eta iruditzen bazizu gaina azkena hori sentzungo dugu, amor libre izeneko ekarri duzulako. Esteban eta Javier Amenarena da, eta kantan esaten dute ez, harreman horretan gaizki sentitu, esaten du, harreman horretan gaizki sentitu nintzen, gezurrak zeuden, irrealtasuna zen, dena makillatzen genuen, eta nik ez dut hori nahi, ez? Hori ez naiz ni, eta nik aske izan nahi dut, eta aske maitatu nahi dut, eta iruditzen zait zoragarria da. Bai, mezu polilla dela, atarte horrekin bukatzeko, La Oreja de Van Goghen kanturik ez duzu ekarri gaur. Marina, eta hor zain nengoen esan dut, ateratzen den bakarren bat, La Oreja de Van Goghena, hauxe aipatzeko, maitasuna izan daiteke zure bikotearekiko edo aurrean duzunarekiko edo hiri batekiko.
Eta orduan denok dakigu La Oreja Van Gogh donostiarrak direla, eta hiria maite dutela, ze abesti askotan sartzen dituzte. Baina, zuk zer horrek ikerketa egin duzu, hain zuzen ere, donostiartasun hori nola lantzen duten euren kantuetan, aurreko baten uste dut aipatu genuela, baina azkenean publikatu duzu. Bai, bueno, ekarri dut. Zu ere zoriondu hartzaitugu, San Valentin egunaren gatik, ez dakit, baina bintzat honen gatik bintzat, bai. Liburua ekarri dut, bai, nik kapitulo bat idatzi dut, La Oreja de Van Gogh eta Donostiari buruz. Pozik nago, azkenean ez delako nire lehenengo argitalpena, baina fisikoki imprimatuta dagoena, bai. Eta bueno, arrotasun pixkat, bai, ilusio egiten du, ez? Nire atala azkenekoa da, eta bertan nolabait aztertu dut La Oreja de Van Goghen diskografia, leku identitatei erreparatuta. Hau da, begiratuta, ea beraien kantetan bideoklipak eta albumetako portadak ere azalak begiratu ditut, baina batez ere letren analizia egin dut. Ikusteko zer nolako leku identitateak nagusitzen diren. Lokala, nazionala, nazioartekoa, eta egia esan interesgarria da. Batez ere Donostian kokatu dudanez azterketa, bai identifikatu ditut 3 narratiba nagusi. Lehenengoa da hiria errutinaren espazio bezala, 28 autobusa, ez? Autobus hori hartzen dutela, ez? Hospitaletara eta igotzen den autobus hori. Hori da. Bigarrena izango litzateke hiri idilikoa edo paisaia idilikoa, Soñare kantan adibidez agertzen da, eta Donostia berriz ikusi, ez? Espaziontzitik. Eta azkenekoa, hau da, taldetik gutxien ezagutzen den ikuspegia, eta da, Donostia nolabait espazio ilun bezala. Etari buruzko hainbat kantu dituztelako, preseski dira kanta hauek gutxien ezagutzen direnak, edo agian top gaztean sartu ez direnak, baina hor daude ere, eta... Kasualitatea ez da izango, ez? Batzutan pentsatzen dugulako, tira... Baina, bueno, hor ere hor daudela, eta, bueno, horiek dira momentuz zertzeladak, eta gehiago jakin nahi duenak, liburua. Hori da, liburua dezake, online ere eskuragarri dago, beraz, hori gonbita irakurtzeko. Geratzen da. Esan dakoa, eskerrik asko, bai lan horrengatik, bai gurera etortzen zaren aldiro olako eredu politiak eta ekartzegatik, eta ondo ospatu berraldin badu San Valentin eguna. Eta zuek badakizue, bihar ere gu hementsi izango garela, ordura arte txintxe ibili, eta izan.